Denok dakigu zer den itzultzea, etxera itzultzea, utzitako liburu edo diskaren bat itzultzea, baina zer da itzulpenak egitea? Hizkuntza batetik bestera testuak ekartzea, moldatzea? Inoiz lan hori egin duenak ziur aski entzun izan du. Zuk bi hizkuntza dakizkizula eta zuretzat erraza izango da itzulpenak egitea. Baina itzulpenak egiteko nahikoa al da hizkuntza ezagutza izatea? Itzultzerakoan hainbat faktore izan behar ditugu kontutan, ez da zeregin sinplea. Beraz, itzulpengintza ez da definitzeko hain jardun erraza. Baina esan genezake itzultzea besteak beste zubiak egitea dela, ezberdinen arteko zirkulazio sistema bat osatzea. Euskal Herrian ere itzultzaile ugari ditugu. EIZIek, Euskal Itzultzaile, Zuzentzaile eta Interpreteen Elkarteak ia 400 bazkide ditu. Eta ziur aski beste hainbeste arituko dira elkartetik kanpo lanean. Gu film honetan itzulpengintza zer den azaltzen eta hain gutxi ezagutzen den lanbide hau nolakoa den erakusten saiatu gara. Horretarako, lehenbizi, Garazi Ugaldek nik planteatu berri dizuedan galderari erantzun bat emango dio. Eta gero Isabel Etxeberriak zerbait gehituko du horren inguruan. Begiratu zure ingurura. Elebakartasuna ohikoa dela esango zenuke? Gure auzoetan, herrietan, hizkuntza asko daude bizi-bizirik. Eta gutariko gehienok horietako bat baino gehiago ezagutzen eta erabiltzen ditugu. Ama hizkuntza berez ikasten du haurrak, ia konturatu ere egin gabe. Bigarren edo hirugarren hizkuntzak ikasteko prozesua aldiz, askoz ere konplexuagoa eta nekezagoa izaten da. Gurean, eskolan lantzen ditugu, euskara eta gaztelania edo frantsesa. Eta eskolan hasten gara, baita ere, atzerriko hizkuntzak ikasten. Beraz, euskal hiztunok elebidunak gara gutxien gutxienez. Eskura ditugu itzuli ahal izateko ezinbestekoak diren bi osagai, bi hizkuntza. Hala, itzulpena presente dago gure egunerokoan. Batzuetan, oharkabean gertatzen da buru barruan. Beste batzuetan berriz, berariaz ematen dugu jatorrizko mezu bat beste hizkuntza batean. Baina kontuz, hizkuntza jakite hutsa ez da aski itzulpen txukunak egiteko. Begira bestela, adibide sinple honi. Nola emango zenukete gaztelaniaz euskarazko jai duzu esapidea? Lehen kolpean, tienes fiesta etorriko zaigu burura. Hori litzateke hain justu itzulpen literalena. Baina bi hizkuntzak ongi ezagutzen dituenak, badaki beste adiera bat ere posible dela. Kasu batzuetan, baliokide egokiagoa izango da lagunari lo tienes claro esatea. Eta nola egiten da pertsona bat itzultzaile? Zer ikasi behar da itzultzaile izateko? Duela gutxi arte ez da existitu itzulpengintzako ikasketa arauturik, eta itzultzaileak autodidaktak ziren. Beren kabuz ikasten zuten itzultzen. Itzuliz, itzuliz eta itzuliz. Baina 20. mendean, itzultzaile profesionalaren figura agertzearekin batera, itzulpengintza ikasketak abian jartzeko premia sortu zen. Itzultzaile profesional horiek nola edo hala trebatu beharra zegoen. Horrela, lehen tailerrak eta ikastaroak antolatzen hasi ziren. Eta duela hamarkada batzuetatik hona, mundu osoko unibertsitateetan egin daitezke itzulpengintzako ikasketak. Euskaldunok, adibidez, itzulpengintza eta interpretazioa izeneko gradu bat egin dezakegu Euskal Herriko Unibertsitatean. Baina zer ikasten da itzulpengintzako gradu batean? Lehenengo eta behin, hizkuntzak. Ikasgaietako asko hizkuntzen ezagutzan sakontzeko izaten dira. Baina ez hori bakarrik. Izan ere, itzultzaile izateko ez da nahikoa hizkuntzak jakitea. Hau da, bi hizkuntza ezagutzeak ez zaitu automatikoki itzultzaile egiten. Itzulpengintza ikasketetan itzultzen jarduteko ikasgai praktiko asko egiten dira. Ikasleek testu asko eta askotarikoak itzultzen dituzte, Testu motaren arabera arazoei modu batean edo bestean erantzuten ikasteko. Itzulpengintza ikasketetan ikasgai teorikoak ere izaten dira. Hala, ikasleek historian zehar itzulpenaren inguruan ze teoria edo korronte existitu diren aztertzen dute. Zertarako? Tira, itzulpenari buruzko teorizazioa ezagutzea ez da itzultzaile izateko ezinbesteko baldintza. Inork ezin izan du frogatu korronte teorikoak ezagutzen dituen itzultzaileak ezagutzen ez dituenak baino itzulpen hobeak egiten dituenik. Baina zalantzarik ez dago egiten duzun horri buruz gogoeta egiteak eta une bakoitzean zergatik jokatzen duzun modu zehatz batean ulertzeak lagundu egiten dizula erabaki egokiak hartzen eta arazoen aurrean irtenbide irudimentsuak bilatzen. Nolanahi ere, itzultzailearen trebakuntza ez da graduan amaitzen. Itzultzaile ona inoiz bukatzen ez den ikasketa prozesu bat da. Itzultzaileok aldiro trebakuntza ikastaroetan izena ematen dugu. Dela arlo zehatz bateko itzulpengintzan espezializatu nahi dugulako, medikuntza arloan edo gastronomian, dela modalitate berri bat ezagutu nahi dugulako, azpititulazioa edo programa informatikoen lokalizazioa, dela baliabide teknologiko berriak hobeto erabiltzen trebatu nahi dugulako. Buka dezagun adibide batekin. Itzulpenari buruzko teoria ezagutzea baliagarria izan daitekeela esan dugu lehen. Demagun testu batean aza itzuli behar dudala. Nik gogoeta egin eta erabakitzen badut inportantea dela aurrez zehaztea itzulpena norentzat egiten ari naizen eta non erabiliko den, konturatuko naiz Euskal Herrian erabiltzekoa den itzulpen batean berza eman ahalko dudala lasai asko. Baina Mexikoan erabiltzekoa den testu batean egokiagoa litzatekeela kol edo repollo esatea. Behin zalantza hori argituta eta itzultzaileek hizkuntza ezagutza baina gehiago izan behar dutela jakitun, bi itzulpen mota aztertuko ditugu. Hasteko, Joanes Jauregik itzulpen literarioaren inguruan hitz egingo digu. Eta gero, Bea Zabalondok beste espezialitate baten ezaugarriak azalduko dizkigu. Ikus-entzunezko itzulpenarenak hain zuzen ere. Literatura ez zen idazketarekin batera jaio. Existitzen zen gizakiok hitz idatzia asmatu baino askoz lehenagotik ere, eta seguruenera berdin-berdin existituko da hitz idatzia zaharkitua geratzen denean ere, etorkizunen batean halakorik gertatzen bada behintzat. Baina hemen eta orain, literaturak hitz idatziaren soinekoa jantzi ohi du, eta gehien gehienetan eskribitu eta letu egiten da. Eta eskribitzea eta leitzea, idaztea eta irakurtzea ez dira antonimoak, igual hala ematen duen arren. Batetik, literatura idaztea ez da inspirazioak jo eta zerbait huts hutsetik sortzea. Benetako inspirazioa beste liburuak dira. Eta idatzi, aurretik irakurritako horietan oinarrituta idazten da beti. Bestetik, irakurri beharra dago, ez bakarrik gero idazteko, baizik eta lehendik ere idatzita dauden liburuen helburua konplitzeko. Ze novela bat edo poema bat idatzi bai, baina inork ez badu irakurri, ba al dago benetan literaturarik? Idaztea eta irakurtzea ez al daude benetan maila berean? Anjel Lertxundik hau dio itzuliz usu begiak saiakeran. Azken finean, irakurketa idazkuntza da. Irakurtzen ditugun liburuen idazleak gara guztiok. Eta horixe da ba literatura itzultzea, etengabeko itzuleran aritzea irakurtzearen eta idaztearen artean. Irakurritako hura idazten eta idatzitako hura irakurtzen. Beste ezer baino lehenago, itzultzailea irakurlea da, eta denik eta irakurlerik zorrotzena gainera. Zergatik? Ba, ze irakurri huraxe idatzi behar duelako. Horretarako, beste inork baino gertuagotik erreparatzen dio itzultzera doan testuari, eta bertatik bertara ezagutzen ditu testu horren sokomoko guztiak. Beharko ezagutu, gero ahalik eta zorrotzen bihurtu behar baitu testua bere hizkuntzara. Orduan, itzultzailea idazle bihurtzen da. Hark jarriak baitira itzulpenean papereratzen diren hitz guzti guztiak. Azken finean, ba ote da irakurtzea eta idaztea horrenbeste batzen dituen beste jardunik? Eta beste galdera bat. Horrek guztiak maila berean jartzen al ditu itzultzailea eta idazlea? Ba, auskalo. Zenbat buru, hainbat aburu. Nik, bukatzeko, adibide bat utziko dut horretaz pentsa dezazuen. Dinosauroarena izeneko ipuia da. Augusto Monterrosok idatzi zuen gaztelaniaz, eta honela jarri zuen. Cuando despertó, el dinosaurio todavía estaba allí. Euskaraz berriz, Gerardo Markuletak jarri zuen, eta honela. Esnatu zenean, dinosauroa hantxe kieto zegoen artean. Atera kontuak nola itzultzaileak esaldiaren parte jakin bat nabarmendu duen, hitzen joskera horretarako moldatuta. Eta hala ere beste 11 modutara ere egin zitekeen itzulpen hori, ezta? Gutxi gehiago denok dakigu zeri esaten zaion ikus-entzunezko testua. Ikus-entzunezkoen artean testu mota asko dago, hori bai, esate baterako. Publizitate iragarki bat eta albistegi bat, arras desberdina dira. Ez dira mota berekoak reality bat edo telenovela bat, bideoklip bat edo bideojoko bat. Eta ezin dira berdin sailkatu telesailak, dokumentalak, filmak edo marrazki bizidunak. Gehiago ere badira. Zein dira ba testu hauen ezaugarriak? Hona nabarmenenak. Lehenik hizkuntzari erreparatuko diogu, nagusiki entzuten diren hitzei eta esaldiei. Elkarrizketetan, narrazioetan, abestietan entzuten ditugun horiek. Baina batzuetan errotuluak eta horrelakoak ere izaten dira, idatziz agertzen direnak. Ikus-entzunezkoetan aitzen den testu hori berezia da. Ahozkoa dirudien arren, sortzez iskribuzkoa baita. Ahoz esatekoa denez, idatzi ere konformidadean egin behar da. Hizkuntza biziaz ari baikara. Helburua ahozkoaren diskurtsoaren antzekoena izatea da. Bigarren ezaugarria, esaldiez eta hitzez gain badira beste elementu batzuk. Hala nola, barreak, oihuak, baiezkoa edo ezezkoa adierazteko hotsak, edo sorpresa, etsipena, eta badira horiek adierazteko moduak ere. Esate baterako ahoa beteta edo zigarroa errez, hitz totelka, norbaiten hizkera imitatuz edo abestuz. Hirugarren ezaugarria, edozein mintzalditan badira isiluneak eta etenak ere. Laugarrena, hitz egitean keinuak egiten dira batzuetan, alegia gorputzarekin laguntzen dugu esan beharrekoa. Alde hemendik! Hori ez! Bosgarrena, ikus-entzunezkoak berezkoa dute gainera planoen jokoa. Ze ez da gauza bera pertsonaia bat lehen planoan agertzea edo oso urrutiko planoan. Ikus-entzunezko testuen beste ezaugarri batzuk ere badira. Esate baterako argiztapena, musika, pertsonaiak eremuan edo eremuz kanpo dauden, sekuentzien hurrenkera eta muntaketa. Itzultzaile egokitzaileek elementu horiez guztiez jabetu behar dute euskarazko ordezkoa nola eman pentsatzeko orduan. Itzultzaile egokitzaile esan dugu, bai. Ez da idatzizko testu soilen itzultzaile. Irudian agertzen denari jarraituta eta egokituta moldatzen ditu gidoiak ikus-entzunezko itzultzaileak. Horregatik da berezia itzulpen mota hau. Orain irudikatu film bat. Film batean, familia baten igandeko otordua. Bizpahiru haur eta familiak edo gurasoak mahaiaren bueltan. Bi pertsonaia edo gehiago mintzatzen batera. Itzultzaile egokitzaileak pertsonaia bakoitzari jarraitu behar dio. Bakoitzaren mintzaldia egoki emateko eta dagokion denboran, berari dagokion denboran. Lehen aipatu ditugun ezaugarriak ahaztu gabe, bakoitzaren mintzamolde eta erritmo Isilune eta etenak, negarrak, burlak edo hots bereziak. Norbait haserretzen baldin bada ere, hark ere bere hizkera propioa erabiliko du, bere erritmo eta denboran. Eta egin kontu, hori dena aldi berean gertatzen ari da. Horiez gain, imaginatu irratia edo telebista piztuta dagoela. Handik datorren soinua eta handik datozen elkarrizketak ere kontuan hartu beharko ditu itzultzaileak. Kamerak pertsonaien plano hurbilak hartzen baditu, oso zehatz eman behar dira euskarazko mintzaldiak, ahoan sartuta. Hain zuzen, jatorrizkoaren sinkronizazioa errespetatzera behartuta dago itzultzailea. Kontua kontu, ikus-entzunezkoetan azken emaitza ez da soilik itzultzailearen erantzukizuna. Azken produktuaren tajueran edo eratze prozesuan parte hartzen dute itzultzaileak, egokitzaileak, hizkuntza zuzentzaileak, bikoizleek, soinu teknikariak eta bestek. Gurean, katelana da nagusi. Erregerik dotoreena, neu izango naiz hori dut helburu. Harri bitxiz apainduta, jarri lumarik ederrenak. Oiloak lumaitzazue, oinak janzteko ez bainaiz herrena. O zoragarri, edertasun egarri, oinetakoak miresten ibiltzen naiz ni sarri. Neu jaun da jabe, oinetako zale, zapataria daukat hor lanean etengabe. When most of my kingdom is cold with nothing to eat, they love the honor I bring them with my elegant royal feet. Azken boladan osasunak arduratu gaitu gehien. Eta Natalia Elvirak itzulpengintzak esparru horretan duen garrantzia azpimarratuko du. Gero, Patricia Jorgek testu administratiboei helduko die. Eta itzultzaileek testu mota horiek aurkezten dituzten korapiloak askatzen egiten duten lana goraipatuko du. Osasungintzaren arloko itzulpenaz mintzatzea oso gai konplexuaz hitz egitea da. Izan ere, osasunak gure bizitzetan duen garrantziaz kontziente gara. Eta gutako askok jakin badakigu osasunarekin lotutako egoera guztietan eta eremu guztietan ama hizkuntza erabili ahal izatea premia bat dela. Helburu horren bila, gure eguneroko lanean, hainbat milaka termino, Osakidetzan esan nahi dut milaka termino, esapide, kontzeptu eta abarrekin ibiltzen gara borrokan. Haien baliokidea bilatzeko asmoz. Baliokidea esan dut, bai, eta ez itzulpena. Zergatik baliokidea? Zergatik diot hori? Edozein itzulpen motaren kasuan, bezalaxe, hartzailearen edo erabiltzailearen erabateko ulermena dugulako helburu. Hori da bilatzen duguna, modu naturalean ulertzea alegia, haien hizkuntzan. Gurean, hori da gure ardatza, gure lanaren ardatz nagusia. Baimen informatuak, ebazpenak, protokoloak, gidak, gutunak, baheketa programak, azterketak, prestakuntza ikastaroak, eta denetarik itzultzen dugu guk. Gehienetan, adituen laguntza behar izaten dugu. Hemen, urteetan, gabiltzanak, urteekin, espezializatzen joan gara medikuntzaren, munduan. Medikuntzaren mundua pixkanaka ulertzen. Baina egunero erronkei aurre egin behar izaten diegu. Gehienak ez gara osasun arloko profesionalak eta askotan, faltan botatzen dugu karrera horietako bat ikasi ez izana, hobeto ulertzeko zer itzultzen ari garen. EHUn medikuntza eta erizaintza orain dela urte asko euskeraz eskaintzen diren arren, edo haien zati handienetariko bat, oraindik ere termino askoren itzulpen zehatzik ez dugu. Eta euskararen kasuan arazo bat izaten dugu, bat baino gehiago izan ohi dugula. Hortik dator gure arazoa. Bat edo beste aukeratu, edo kasu batzuetan hizkuntzalari lanetan ibili eta termino sortzaile izan. Osasungintzaren euskarazko mundua elikatzeko lanean gabiltza egunero. Hori dela eta Osakidetzan profesionalek eta erabiltzaileek eta pazienteek erabiltzen dituzten plataforma, sistema informatiko edo app guztiak euskarara egokitzen ditugu adin guztientzako hartzaileentzat. Esate baterako ere, GNS 10 delakoa, gaixotasunen nazioarteko sailkapena, baliozkotzen gabiltza, gure profesionalek euskaraz izan dezaten. Pazienteek bete beharreko inkestak Euskarara egokitzen ditugu euskalkia kontuan izanik, eta horrelako hainbat lan egiten ditugu. Gauza bera gertatzen da interpretatzea egokitzen zaigunean. Esate baterako, Donostiako Unibertsitate Ospitalean barne mediku egoiliarrek egin behar izaten dituzten saio klinikoak, derrigorrezkoak direnak, gaztelaniara interpretatzen ditugu guk. Haien lagun normalean profesionalen baten laguntzarekin. Gure profesional euskaldunek edozein gaitz mintzo ahal izateko bere hizkuntzan. Lan polita da gurea, egunero aldatzen dena, etengabe ikastera eramaten gaituena, asebetetzen gaituena, azken finean. Baina, hori bai, beti ere konturekin ibili behar dugu. Zergatik? Ba alde batetik osasunaz ari garelako eta bestetik hizkera zientifikoak zehaztasun maila handia eskatzen duelako edo digulako. Esaterako, lehen Osakidetzan mediku batek beste batengana deribatzen gintuenean, derivar terminorako gaztelaniaz, bideratu erabiltzen genuen. Zergatik? Ba, erdarakada saihesteko, euskara txukuna erabiltzeko. Baina urteekin esperientziak esan digu eta konturatu gara gure eremuan, Osakidetzaren barruan, hori deribatu izan behar duela. Zehazki, prozesu sanitario jakin bati egiten diolako erreferentzia, eta ez beste edozerri. Edo, beste kasu batzuetan, itzulpen batzuen kasuan, adibidez, kokapena zehatza izatea behar dugu. Ingelesez adibidez, upper arm diotenean, atal jakin bati egiten diote referentzia. Termino bakarra da. Eta guk euskeraz ez dugu hainbeste fintzeko ohiturarik. Orduan, beso hitzarekin bakarrik ez da nahikoa izango. Eta goialde gehitu behar izaten diogu testuinguruak zehatzak izatera behartzen gaituelako. Eta beso hitz horrekin eta goialdearekin, lortuko genuke upper arm diona ingelesez. Helburua beteko genuke kasu horretan. Herritarrok etengabe gaude harremanetan administrazioekin. Sarritan ordea, administrazioa urrun samar sentitzen dugu. Eta esan daiteke hori, neurri handi batean, administrazioak gurekin komunikatzeko erabiltzen duen hizkuntzagatik dela. Administrazioan askotariko materiala itzultzen dugu. Lantzen ditugu testo juridiko administratibo puruak, nolabait esatearren, ordenantzak, araudiak, dekretuak. Baina bestelako materiala ere pasatzen da gure eskuetatik. Prentsa oharrak, bandoak, sare sozialetarako testuak, publizitatea. Gehien gehienetan beraz, itzultzen ditugun testuak herritarrei zuzenduta joango dira. Zentzu horretan, gure lana ez da mugatzen gaztelaniazko testua euskaratzera. Itzulpena baliatzen dugu testu komunikagarri eta ulergarriak ematen saiatzeko. Esango nuke horixe dela hain zuzen ere administrazioko itzulpengintzaren erronka handienetako bat. Lortzea euskarazko testuak ulergarriak izan daitezela. Saihestea gaztelaniak askotan darabiltzan molde barroko, ulertezin eta aldrebesak. Adibidetxo bat. Bando batean zera dio gaztelaniazko testuak. Mediante la presente se hace saber que el próximo miércoles día 14 a las 10 horas se va a proceder a realizar el corte del suministro eléctrico para efectuar labores de reparación en la red. Euskarazko testuak berriz honelaxe dio. Datorren asteazkenean, hilak 14, 10etan, argindarra moztuko dugu, sarean konponketa batzuk egiteko. Biak dira zuzenak, baina zein da komunikagarriagoa? Zein da ulergarriagoa? Zein da hurbilagokoa? Zein da beraz egokiagoa? Itzulpenak modu ulergarrian eman behar ditugu. Eta Saroy Jauregik itzulpenetan terminologia egokia erabiltzearen garrantzia azpimarratuko digu. Gotzon Egiak aldiz, azken hamarkadetako teknologia abantailek itzultzaileei ze abantaila eskaini dizkien argituko digu. Euskal Herriko belaunaldirik gazteenentzat ez da arraroa ikasketak euskaraz egitea eta ikasmateriala euskaraz izatea. Hasi haur hezkuntzatik eta lanbide heziketaraino edo unibertsitateko gradu eta gradu ondokoetaraino badago aukera ikasketak euskaraz egiteko. Ez ikasketa denak eta osorik oraindik, tamalez. Eta egoera ez da berdina noski Euskal Herriko toki guztietan. Baina ikasketa horiek euskaraz egin ahal izateko, euskarazko materiala ere behar dute ikasleek eta irakasleek. Eta horretarako ezinbestekoa da itzultzaileon eta terminologoen lana. Zenbat eta ikasketa mailetan gorago, orduan eta hizkuntza egitura eta terminologia zehatzagoa behar dute testuek. Eta garrantzitsua da zehaztasun horri eustea. Testu zientifiko-teknikoak itzultzeko garrantzitsua izaten da jatorrizko eta helburuko hizkuntzak ondo jakitea. Baina horretaz gain, edukiari buruz jakitea ere garrantzitsua da, ezinbestekoa. Jakintza hori ziurtatzeko askotan elkarrekin lan egiten dute bi hizkuntzak ondo dakizkiten itzultzaile edo hizkuntzalariek eta gaian adituak diren profesionalek. Eta ezinbestekoa izaten da terminologoen lana ere. Beste hizkuntza batzuetan sortzen diren termino berriak euskarara behar bezala ekartzeko. Horrela ziurtatzen da itzulitako testu hori zuzena, egokia eta zehatza dela bai hizkuntzaren ikuspegitik, bai gaiaren ikuspegitik. Halaxe egiten dugu lana Elhuyarren. Botiken eta txertoen eraginkortasunari buruz ari bagara adibidez, itzulpen arrunt batean nahikoa izango dugu eraginkortasun hitza bera gaztelaniazko efikazia, efektibidad eta efizientzia adierazteko. Eskuartean duguna itzulpen teknikoa bada ordea, garrantzitsua da hiru termino horien arteko aldea. Efikaziak botikaren onura neurtzen du egoera egokienean. Hori gertatzen da adibidez saio klinikoetan. Halakoetan hasieratik bukaeraraino prozesu guztia erabat kontrolpean baitago. Zenbateko dosia ematen den, nola ematen den, bi dosi hartu behar badira zenbat denbora igarotzen den lehenengotik bigarrenera. COVID-19aren aurkako txertoen kasuan, batzuek 90%-tik gorako efikazia dute. Hau da, txerto hori hartu dutenen artean, 90% baino gehiago daude babestuta COVID-19 birusaren aurrean. Efektibitateak berriz neurtzen du zenbateko onura eragiten duen botikak egoera errealean. Hau da, populazio zabalak hartzen duenean efikazia baino txikiagoa izaten da noski egoera erreala ez baita izaten ideala, laborategikoa bezalakoa. Efektibitatea neurtzeko kontuan hartu behar dira besteak beste txertoa hartzen duenaren osasun egoera eta haren egoera soziala. Benetan hartzen duen dosia ere bai, eta bigarren dosia behar den garaian hartzen duen edo ez. Eta abar, beste gauza batzuk ere bai noski. Azkenik, efizientzia dugu. Faktore ekonomikoak ere kontuan hartzen dituena. Kasu honetan, txertoak dakarren onura eta txertoak duen gastua alderatzen dira. Esate baterako, gerta daiteke txerto bat oso eraginkorra izatea, baina oso garestia. Kasu horretan ezin izango litzateke zabaldu munduko toki guztietara. Eta beraz, txerto horren efizientzia oso txikia izango litzateke. Esan bezala, hiru kontzeptuak bereizi beharrik ez dago arlo eta testuinguru guztietan. Baina medikuntzako informazio bat zehatz eman nahi badugu, bai. Eta itzultzaileak jakitun izan beharra dauka. Makinak itzultzen jartzeko grina konputazioa bezain zaharra da. Horren erakusle 1954ko ekainaren 7an Georgetown IBM deitutako esperimentua egin zuten Washingtonen, atera kontuak noiztik ari gean esaten. Orduan IBM 701 ordenagailua erabili zuten, erraldoia zana garai hartan, errusieratik ingelesera itzultzeko 61 esaldi. Errusieraz, mi, P.A. Misli, Posridestone, Rieixi. Eta euskeraz, hizketaren bitartez adierazten ditugu pentsamentuak. Ordutik, 41 urtez, ingenieri asko eta hizkuntzalari gutxiago egia esateko, lasterraldi batean murgildu izan du dira makinai, itzulpengintza irakatsi nahian, eta helburu batekin batez ere gizaki itzultzaileen lekua hartzea lehenbailehen. Emaitzak egia esateko ez dira izan ikusgarriak orain arte. Nahiz enpresek eta batez ere diru publikoak inbertsio erraldoiak egin dituzten arlo hontan, Eta hori ere esan behar da, ez bakarrik Europan, baizik mundu zabalean eta hemen ere bai, Euskal Herrian ere bai. Eta galdetu behar genuke, lortu ote dute helburu hori. Lehenbiziko kontu bat, aitortu dezagun hau lasai. Makinek asko laguntzen digute itzulpenak egiten. Makinek kentzen digute itzulpengintzaren alderik nekagarriena, alde mekanikoa, idazketari lotutakoa, errepikatze astun hori, eta ez da gutxi. Egia esateko, ordenagailuz lagundutako itzulpen tresnei esker, itzultzaileak bere arreta eta kemen guztia jar dezake itzulpengintzaren alderdi sortzaile hortan. Eta ez bakarrik zuzentasunaren aldetik, hizkuntzaren zuzentasunaren aldetik, baizik batez ere itzulpenaren egokitasunaren aldetik. Bigarren kontu bat ere bai nik uste aitortu behar dugu lasai. Makinak hasi dira itzulpen txukunak egiten soilik 2017az geroztik. Alegia, konputazio neuronala baliatzen hasi zanez geroztik. Makinak ikasi du itzultzen noiz eta gizakiaren funtzionamentu neuronalaren antzera jokatzeko gaitasuna lortu dutenean, eta ez lehenago. Adimen artifizialari esker, gaur egun makinak itzulpen onak, oso onak egiten dituzte. Itzultzaileari lehen baino gehiago arinduta oraindik, esaten ari nintzen itzulpengintzaren alderdi neketsu mekaniko hori. Hirugarren kontu bat ere bai. Nere ustez, hobe genuke ingelesaren bidea hartzea makinak egindako itzulpenak izendatzeko. Itzulpengintza lotzen badegu eta ñabardurarik egin gabe gainera automatismo batekin, elikatzen ari gera behin da berriz jende gehienaren ezjakintasuna gure lanbideaz. Ekuazio oker eta maltzurrak sortzeko bidea ematen ari gera. Alegia gizakiak egindako itzulpengintza lan astun, luze, garesti eta gainera eztabaidagarri bat balitz bezala, eta aldiz makinak egindakoa itzulpen automatiko, arin, merke, dohaineko eta berehalako bat balitz bezala. Hobe genuke makinak egindako itzulpenaz mintzatzea. Errez ulertzen da hori, edozeinek ulertzen du, eta zehazki adierazten du ordenagailu batek sortu duela itzulpena, ez gizaki batek. Eta gainera, oharpen itxura bat bezala ematen ari gera, esaten ari gaina bezala, erne, itzulpen hori ordenagailu batek sortu du, ez itzultzaile batek. Itzulpen neuronala ikaragarrizko laguntza da itzultzaileontzat, horretaz ez dago zalantzarik. Baina euskeraz Finlandiako gobernuko bi arduradunak agertu ziren hedabideen aurrean hartutako neurri ekonomikoen berri emateko. Esaldi erresa, ez da? Gaztelaniaz, los dos responsables del gobierno finlandés comparecieron ante los medios para dar cuenta de las medidas económicas adoptadas. Baina, itzultzaile neuronalak ez daki, guk dakigun bezala, Finlandiako gobernuaren izenean bi emakume agertu zirela hedabideen aurrera, eta ez bi gizon. Lan asko kentzen digu makinak, ez dago zalantzarik, gero eta hobeto ikasiko du gainera itzultzen, baina hala eta guztiz ere, lehen baino erneago ibili beharko dugu. Itzulpen neuronalaren aro hontan tokatu zaigun, bizitzea tokatu zaigun aro hontan, inoiz baino garrantzizkoago izango da itzultzaile gizaki prestatu eta adimentsuak izatea. Azkenik, itzulpengintzaren alderdi ezezagunenak aztertuko ditugu. Mirentxu Larrañagak zuzentzaileen lana azpimarratuko digu eta itzultzaile finenek ere zuzentzaile baten beharra dutela esango digu. Bukatzeko, Itziar Otegik interpretazioaren inguruan hitz egingo digu. Eta amaieran, ariketa bat proposatuko die ikusleei. Animatuko al zara ariketa hori egitera? Sukaldeko lanik ez omen da amaitzen erratza pasatu arte. Hala dio gure amak. Zorua erratzatu, erraztatu, erraztu eta orraztu. Horra hor, idazteak, itzultzeak eta sortzeak berez dakarten zeregina. Egilearenaz gain ordea, ezinbestekoa da beste norbaiten gainbegiratua. Begi bik baino hobeto dakozate lau begik. Eta are hobeto betaurreko umore feministadunek. Zoru erraztatzaile horiexek dira bada, komunikazio ekintzaren lehenbiziko hartzaileak. Izan irakurle, ikusle edo entzule. Baina aldi berean, baita elkarlan baten azken kate-begia ere. Edo nolabaiteko kalitate ziurtagiria. Edonork eta edozerk baitu zer gainbegiratu. Irakurri, ikusi, entzun, gelditu, azpimarratu, kolorez nabarmendu, orrazketak, zuzenketak, ohartarazpenak edo iradokizunak egin eta txertatu. Gero, inprimatu, ekologikoki zuzena ez bada ere. Eta berriro irakurri, ikusi, entzun. Eta egitekoari gogotik erantzun. Lankide bati esatea gustatzen zaionez, periodikoa leitzen aritzen gara, Berria egunkariaren euskara taldeko 7 itzultzaile zuzentzaileok. Eta estilo liburua dugu lanabes. Luxuzko altxor preziatua. Une oro eguneratua eta bazkatua. Guk egunkaria egunez egun gainbegiratzen dugu. Formatu digitalean zein paperezkoan. Eta zentzuz eta tentuz begiratu ere. Formari, egiturari eta mamiari erreparatuz. Orriz orri, sailez sail, albistez albiste. Izan ere, mundu oso bat, estilo ugari eta hizkera asko biltzen dira berri paper batean. Etenik ez duen jarduna da gurea. Segizio jarraitua, kazetariek esango luketen moduan. Beti erlojupean, bat-batekotasunarekin norgehiagokan. Eta horregatik, gure lelorik kuttunena hauxe da. Orraztu ahal dela den dena eta bestela ahal dena. Helburua berriz, gure hurrengo hartzaileak ahalik eta modurik txukunenen jasotzea informazioa. Estilo koherente komunikatibo, zuzen, egoki eta erakargarrian. Etorkizuneko lanbidea izango zela iragarri zigun behin irakasle jakintsu batek. Eta zorionez, oraingoz, inolako gailu neuronalek ordeztu ezinekoa. Langintza zinez humanoa, gizakion esku-buruetatik iragazi beharrekoa. Nola bereizi bestela zer adierazi nahi izan den hatxe bat gora behera? Nola usnatu zer nabarmendu koma edo puntu baten arabera? Nola erabaki zein den benetako informazio zuzena? Nola hautatu aukerarik egokiena? Edota nola iskin egin bidean fortunatzen zaizkigun txantxa txoro merkeei? Honelako bati adibidez, gure bizipenak banan-banan komunean jarrita, antzeko egoerak identifikatu genituen. Bada guk honela konponduko genuke. Gure bizipen komunak elkarrekin banan-banan aztertu eta antzeko egoerak identifikatu genituen. Eta horrela, komuneko kontuak komunean utziko ditugu. Esaten da interpreteok zubi lana egiten dugula hizkuntza bera hitz egiten ez duten pertsonen artean. Izan ere, gure lana komunikazioa erraztea da. Egizu kontu, asko gustatzen zaizun zinegile atzerritar bat etortzekoa dela zure herri edo hirira bere azken filmari buruz hitz egitera. Demagun zinegile hori britainiarra dela edo italiarra eta ez dakiela euskeraz. Demagun zu zeu ere ez zarela oso ondo moldatzen ingelesez edo italieraz. Ba, kasu horretan ezin izango zenuke zure zinegile kuttunaren hitzaldia jarraitu ez bada interpretazio zerbitzuaren bitartez. Interpreteak zubi lana egingo luke zinegilearen eta zure artean. Eta hala, haren azken filmari buruzko kontu interesgarri asko ikasiko zenituzke. Baina atzerriko hizkuntzekin soilik ez, gure hizkuntzekin ere erabiltzen da batzuetan interpretazioa. Hau da, euskararen eta frantsesaren artean iparralden edo euskararen eta gaztelaniaren artean hegoalden. Hemen, askotariko hitzaldi edo jardunalditan edo administrazioaren jardunean, nahi duenak euskeraz parte hartzeko aukera izan dezan edo euskeraz ez dakienak ekitaldia, saioa ulertu ahal izan dezan, interpretazioa erabiltzen da. Hor ere, zubi lana egiten du interpreteak. Herri eta hirietako udalek, batzar nagusiek, Nafarroako parlamentuak edo EAEko legebiltzarrak interpretazioa erabiltzen dute bilkura batzuetan. Eta hala egiten dute baita ere, Akitania Berria, Euskadi, Nafarroa, Euroeskualdeak eta Europar Batasuneko zenbait erakundek ere. Interpreteok normalean interpretazio kadena baten barruan lan egiten dugu, kanpoko soinu eta zaratetatik isolatuta. Hizlariaren mikrofonotik interpretearen entzungailuetara pasatzen dira hitzak, jatorrizko hizkuntzan. Eta interpreteok xede hizkuntzan ematen dugu gure ordaina. Ez diogu esaten itzulpena, esaten diogu interpretazioa, itzulpena idatzizkoa izaten delako. Eta kabinako mikrotik entzulearen entzungailuetara pasatzen da, beste kanal batetik. Hori da interpretazio motarik ohikoena eta aldi bereko interpretazioa esaten zaio. Hizlariak hitz egin ahala ematen dugulako interpreteok gure ordaina. Ez da zehazki aldi berekoa, ze jatorrizkoaren eta interpretazioaren artean gutxi gorabehera esaldi bateko tartea egoten da. Bada beste interpretazio mota bat ere, esan ostekoa esaten zaiona. Eta hor, hizlariak zatika hitz egiten du eta tarteka isildu egiten da interpreteak bere interpretazioa eman dezan. Ikus dezagun orain interpreteon lanaren adibide bat. Gaur hizpide izango dut gure kontsumo gizartean gero eta handiagoa den arazo bat. Elikagaien xahuketa. Egunero, milaka elikagai kilo xahutzen dira. Egoera onean egon arren. Kalkuluen arabera, munduan ekoizten diren elikagaien heren batek zaborrontzian amaitzen du. Gainera, elikagaiak xahutzen ditugunean, xahutzen ari gara baita ere elikagai horiek ekoizteko erabili ditugun ura eta energia. Datu batzuk emango dizkizuet. 100 gramo urdaiazpikoa ekoizteko 900 litro ur erabili behar dira. Sagar xume bat ekoizteko 75 litro. Zinez arazo handia da. Gauza da, arazo hori saihestea oso erraza dela. Aski da, asteko menuak ondo planifikatzea eta gutxiago erostea, baina maizago. Ondo gorde elikagaiak hozkailuan. Eta sobratzen zaizkigunak beste errezeta batzuek egiteko erabili. Gure aiton-amonek egiten zutena nolabait. Izan ere, tantaz tanta, itsasoa bera ere agortu egingo litzateke azkenean. Ikusi duzuenez, hizlariaren hitzez gain, tonua, keinuak, imintzioak eta bestelako faktore batzuk ere kontuan hartu behar izaten dira interpretazioan. Bestalde, bereziki zaila izaten da esaera zaharrak, literatura aipuak edo txisteak interpretatzea. Aurreko adibidean, kontsulta egiteko tartea izan bagenu, amaierako atsotitzaren baliokide bat aurkituko genuke euskeraz. Hartu eta hartu, mundua akabatu. Baina bat-batekoan gutxitan etortzen zaizkigu horrelako ordain perfektuak. Ideia helaraztea da kontua nola nahi ere. Nahi baduzu, proba egin dezakezu. Adibidez, irratia jarri eta esaten dutena beste hizkuntza batera eramaten saiatu. Ikusiko duzu ez dela erraza, baina bai oso dibertigarria. Ikusi berri duzuen bezala, itzulpengintza oso esparru zabala da. Hainbat espezialitate eta arlo barne hartzen ditu. Gu film honetan hori ahalik eta ondoen laburbiltzen eta ikuspuntu desberdinak ematen saiatu gara, itzulpengintzaren irudi oso bat eskaintzeko. Günter Grassek esan ohi zuen itzultzea ezer ez aldatzeko dena transformatzea dela. Batzuetan zaila izan daiteke jatorrizkoaren hitzak, erritmoa, ahotsa itzulpenean irudikatzea. Zeregin zaila izan daiteke batzuetan, nekeza, baina beti da esker onekoa.